Hau da, nik lehenengo profesionaletan eta nun biharrengo mailego txapela. Hirurogeita batean lortu zenuen hori? Hirurogeita batean. Iñaki Elgearen aurka? Bai, partiu gogorra jogo genuen gaina. Emaitzak hori adierazten du? Bai, gogorra jogo genuen. Hogei? Na, nahi tokozitzen irazti, baina behak tokozitzen iraztia. Da, orduan kanpo bat inden eguen, neutzet, urtian, nere eskuek bertzen baino gehiago jokatzeko moruen. Da, ni harekin konforme nintzen. Zerentzaro egi? Aixo motel, aixo motel, aixo motel. Luciano. Sí, ke. Azpaldi zan ikusi bari. Bai, bai, bai. Ba, hemen txe ditugu, hirurogeita bateko finaleko bi protagonistak, Iñaki Elgea Ermukoa eta Luciano Juaristi. Hogeita bi eta hogei irabazi dutzun Luciano. Bai, ametxe, esataz du hori. Ba, hogein igual ezen bribazen. Azte da hundi ikusten da, jozen da pelota zua, Luciano, da iluan otan justu bitu, ezkerre makalan ekan da. Iluan eban, da, honek iban, dejadia, etxera, da iban, dejadia, baina urzio zan ba, iru metro horrela, gola, baina nien txitziketan, baina txitziketan, honek ikusi baina hori zarazi ez egin du, ja, ze iban, ja. Epozitzen, ez pini guan, pini za. Eta, klaro, nik ezko mire ginezin jo, da zein eban, ba, joen bilan, ba, eskarrakin, jo bian, bai, bai, zin, jo neban eskarrakin, da pelotia pasan, txapazpeta. Da, ema eban, hori, juezak, ja, ba, oin, ja, zantzua honen dago, baina, honen fanitzaren txiziketan dezatu, baina, zela baina zantzua honen dago. Espazen duan jo pelotia, espazen duan jo pelotia, ba, buelta esan gozan. Baina zu jodazu pelotia, di, bale, ezkerra gine ondurtzen da, zantzu etxen mazuzu, zantzu zeuretako zango zan. Da, da, ez, jo. Bronka bat, ermuan eguazen, frutoi guan dala betita. Da, ermuan, laureun bat, perazara erbosteun bat. 21, 23, jozen da usakia, eruatzen dutzen da, bolei guartzen dutzen da, tazt. Jok, ez tepa gailan da, zantzu. Jo, bronka bat, trofeu guaketen motzen. Horrela alzan, ala zukizteko zuko guan. Ez da egit biharrengo geldiun honortan ipurdizietan uno ez nuen. Baina aurreko hon baina zan. Aurreko hon baina zan. Aurreko hon baina zan. Aurreko hon baina zan. Bolei guartu bat. Aurreko hon baina. Iretzen ez da, llegau ez da, eh? Llegau ez, ja. Da, ekau, ja, joder, ja. Baina, gero, ja, astu bat zan da, garbi izan da, garbi izan da, ba, bera usan da izan ezak moran, laurik hau dina. Nik, honek esan du mezela, egin bazien honek nahi, ipurdizieta eta hori, ba, geho nahi launetzen izango. Seguru? Ez dut uste. Bai, final bat di nahi hori egin dago launetzeteko, mundu ontago ustu behar, beste mundugu behar du. Bueno, baina orduan ere pelotarien artean horrelako gora berak izango ziren, eta hori ez da betirako azartatzeko ez, da? Baina momentu hori grabi da, final bat jokatzen nahi zehala, han atzenego momentun, hori egitea, hori, no, hori, egun dizamarra da. Bueno, barraki egoten dugu eta, ba, nari ermuen esatuzte zan Iñaki. Horro, nago egortin atxip, nago egortin atxip. Bueno, zelango pelotaria zan Luciano? Luciano, joder, Luciano, que gane toke bat, de masa, de masa. Naiz eta mutila harina izan. Ba, honek, honek, fiksetzen, untxe behirutzen zazpik gilo, orduan gitzioekan. Baina, emon, emon, Bigarren mailako txapela ez ezik, lehenengo mailako ere, hemen, astelenan irabazi zenuen. Bai, lehenengoa azkate irazin izuna, amintxin zentzen. Da, neuk eta beste asko pentsatzen genuen, frontoi txarrena hauzala, netzat. Pelotik gutxi gorritzezun hemen. Ikusi nioan, igori partidu hori. Hamentik guztien nioan emanetik, kadian kontonetan, arieta primero. Bai, eneko arieta. Eneko arieta. Laun ondixia zan. Eneko kei, ekau, los cojones. El sueldo de 4 meses del atleti, ya los he dejado en el frontón. Porque estaba seguro que, como era el frontón, aquí áspero, yo creía que le iba a ganar. A este, a Karate, y jugué el dinero, pero
pero ya, joder, todo lo que tenía. O sea, gauza asko influitzia. Nire pentsatzen eban, arek irabaziko, zela, frontoia ezi. Astelena pelotalekuan irabazi zenuen lehenengo txapela, bigarren mailakoa, baina Anoetak esan nahi berezia du, betiko frontoi handia izan delako, eta gainera, zure osabaren izena daramalako. Netzat Anoetak du aparte osoa, da, ez neure titulu hemen biharren eta nulago, baizik, gure osaban izena ipini zizuelako. Zatik, gure osaba guztian amenez izitun da. Atano hirugarrena, etxeko izateaz gain, zure botilero izan da. Nolako botileroa zen? Botileroa ni beti izan dut, ba, unena izetzala. Ni botilerogi gutxi sinistu dut. Ni zautu nabenak, dana da izo hori. Pelotai bati partidu jokatzen edala, kontzejuek ze eman lehizkin, ni neguintzet ondik ez dut entendiu. Da beti izaten nuen, ba, nik botilero honena zegoa, baina tanto bateatik bizek bestintzat, da ino ez zuen ematen. Zuro zaba, honena zen, ezer zuelako ezaten, ala zer gaitik? Horretxeatia. Nei galdetu zen batin, ba, honena zala da, da ze kontzeko mate txibi eta kontzeko ipatez. Da hori da, nehetze botilero izeti da, ba, final bat jokatzeko bat badago, da aurrego egunek izetia, ba, preocupaizun dizekin. Entzun da dukat, zeu baino ere urduriago jartzen zala? Bai, bat akortatzen naiz. Zaki botatzea, da zaki botatzea nien, tokatzeko batio bestiei. Da orduan pelotia apartatzeu, zaki erten dizonak. Geo besti emaritzeteu, zeue gertzeu, pisket, da toalia hartu, da zeue kendu pelotari. Da honitzen, beha zehuntu gira anzile ondoa, da pelotiei zeukentzen hainitzen, da galdetu zin. Zaki zeni erten dizo. Da, haure zeun, nialdien urduri zeun, haure. Ziano, Hirurogeita Zortziko finalen honek beste itxura bat izango zuen, eh? Bai, bai. Orduan beste askotan bezala, ba, dana beteta, zegoen, ba, gainezka dana. Pasilloak eta dana beteta? Bai, bai, zenba jente sartzen dan ez dakigu, baina... Hemen izkila hauek eta danak beteta, eta atzien, uste, kristeleaino beteta danak. Bai, Hirurogeita Zortzia baina urte batzu lehenago, zuk frontoi hau inauguratu ere egin zenuen? Bai, hau intzanien, hilario eta bisok, inauguratuen nuen. Da, hilario irazizin nahi. Luciano, azkarate behin eta berriz aipatu dugu. Lau final jokatu zenituen bere kontra, bi irabazi, bi galdu. Zure kontrariorik gogorrena izan alda? Bai, zati bi bakarrik jogon itun retegin, da aregin kontra joan dizia ezin lik, gutxi jo jogon nun da. Nehetze kontra joan dina hilario izan zan. Kantxan ez dago lagunik, baina handi kanpo lagunak. Bai. Kantxan altzuna irazi, hori etzan dudeika, baina geho handikampoa, ez aurre bakarri, Julit, Semi eta Danak launen dizituen. Finalen kontua aipatzen ari garen ez, zu jokatutako finaletako bat izan zela telebistaz eman zuten lehena. Hiru eta sortziko izan zen, zehati amen eman zen da. Egi alda, egun batzu lehenago Lorikin ezin da zehundela gero gazteleraz egingo zenuen elkarrizketa horren beldurrez? Bai, bai, hori da, egizia, bueno, oso, egun dizia, da, bai izu ondo. Iru unien loin be, oten itzen, hartako ez neugelago abildadeik. Da, frontoa etortzen itzen, da, neure limiteutego abildadeikin, bildurri ez nuen eguitzen. Hor gainera, berriro bateiatu zintuzten? Atano ekiz. Bai, bai, alazan. Osa, eke, Madridik etorri zin komentatxuek, ni esan nuna jo, baina... Zegan horoko. Hori esan emetzen, kaitxo getzuz. Kaitxo getzuz. Zegan horoko. Kaitxo moldein. Eh? Gamentza.
Bueno, amintxe. Zuek alkarrekin ez duzu sarritan jokatu, buruz buru? Ez, gutxi, asko ez. Hau berandu bilizan, hau nimen zarratzen berandu, hau. Ba, ia... Ikan hundi indaz izan. Pedro Mai, behan du hilin itzen, baina harrapa binitu, na? Hori ere egia da. Ormaiz deniko txakurraena. Asko korreun nuen. Pasatu ez dakit, baina harrapatu bintzat, bai. Harrapa guai. Bai, bai. Debuto, bro. Sarrak, sarrak. Sortzi amar urte dira. Bai. Ondo, eh? Bueno, hirurogeita sortziko final arek, polemika handia izan eban. Ipin izan, lauko agroa, zakia. Eta jokagoen finala, laure, zakia. Pasau zen, frontoien, oitanto aileun itzenien, jenti egaik izan, reglamentue, 46 gugeo, daia, kampeon itzela, oitantoin itzuni. Hemen, jaik izan jenti eta geldiute hon ginen, pixketin, da bintzetekin ginen, da akauzan partidua, da askotire hon ginen ean, han rezibimentua, oso bat abizu hartu ginen zen bizker gainean, da oso emotibu izan zen, da, gizon bat, zegoen taberna bat, da, oso gauze argi asko zuen, da, azaldu zen pankarta bat, taberna hurrien erten da, anguzela, zegoen el año 45, el reglamento dite, dos tantos segidan pa el año que viene. Txapel hori irabazita, sekulako ospakizuna izan zen, hementxe bertan, kantxan. Ezta? Bai, hementxe, ni jasonik joan, Bizkerrea harinena nitzela goizango zen. Ba, seguru. Ordu nik, Osaba ez nun bakarri lan nahi, hola, atzea, Osaba zeha itxego eta aurrere jazu zuen. Eta ia txapela galdu zuen Osabak? Ez, izuzia galdu erazien txizuen. Bueno, dana gala. Bai. Ez du aldia pasatu zuen? Bai, bate matei bazik izan, gure Osabak ez zuen lan nahi izaten txapelik gendu. Ordu bate matei intentau zuen, ekentzea, baina, denbora gutxi zen, egizun kendute, urreatu dute, zehati hilazte binizun behe lekun. Eta gero askoitien egindako harreraren inguruan, ze egindako errezibimentuaren inguruan, ze gogoratzen duzu? Ba, gogoratu, gogoratzetan egun dine, haitxe zegoen horien, jaikitzeka denbora bat batzun, da, haren ahunitzen egin, da, han etateko argazkisek, haitxek gehienak ordatzikot. Baina herrian zoramena egongo zen ez da? Sekulako jaia. Zoramena, herrian, zoramena. Argazki baten ikusi zaitut erregearekin. Gauzua bai, bau eta arena haste etzatena. Zantzio ema, nire eta non itzela eta presentau inuzen alkarrila. Oseak, tu eres de los Canarios. Tu eres de familia de los Canarios. Oseak, gure Osabana, haitxute zeuen, kanaizu eta azte zitula. Badaukazu hor pasadizu bat, Gasteizen, pelotati hila testiela, zer gertatu zen. Atzoko gauzak. Han azaldu zin pelota batzu, ba, gehiago pisatzen zeuenak. Honek, apartatu zitun pelota batzu, ba, egun dixetik aurreak guek. Hori pasau zanin, amengo prentzak ekin zizion Gipuzku guek, ba, haize reglamentotik kanpoa zeurela, da haize getzeuela, han izan zin, festa horiek, ba honi izatez zion, kendu mertzitula pelota horiek eta... Orduan pelota normala bazen do, presidente, alabezak. No, jazta, gordezio. Bai, bai, nauge behimena manianik. Ba, jokat gorde, jokatzeko, da, tobe, hori txarra die. Horren txarra die horrein, horren hori jokatzen. Jo, lago liu, eh. Nik emek nokarrik etxaten, da. Ba, poliziak, zin nojo gaztien izkera lagartu. Jo, lagartu, kien txoko, ez? Beak edo, ahi, gaztian guzula eta... Gaztiotu, bueno, lago foiei urtean. Atzoko guzak. Eta diru asko zan, ez da? 70.000 lete zan. Diru eta moren jepesta? Bai. Asko irabazten zen duen orduan, eh? Bo, hone asko. Hone ez. Hone asko, hone atzetik. Hane honen atzetik gu. Hone esan du, eh? Geo, hau esan da, atzetik. Harrapa izin da, hane. Ni, hone ez, hone. Hone beti hilti zin, hi. Jesusak abira bazten duta honek, hane. Jesusak nahatuz. Bueno, kontu da azkenean, jokatu zela partidua. Ba, jokatu zela, haren bas, hi. Fentzen zelan, entreno barik, barbaik zelan, hotzak eta hortzitan da. Bola guaren tantu horren, jo, bueno, miratzen, batu, ba, ez dugu izabe izango, jo, amaz azpegi, amaz horretu zentuen. Ega, ba, ezken duen amaitu. Ez, ez. Ezken duen amaitu partidu, da. Ze eratako preparazioa egitezen duen, zer jatezen duen, zer egitezen duen final baten aurrean?
Goxa jaki, pixatibili, bueno, final egunien. Bai, izate bat erako. Ba, pixatibili, jan goxa, zazpiterri, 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 jokatzen zen. Eta gero... Beira, era nola torren. Bete pute txikio da, Pedro. Bueno, askoitiko erraza, altura idago kionez behintzat, oberantz doa, eh? Beira, zen mutil buska. Ontxe pentsatzen neuen da, hau egin zuen pelotan gutxi, egon nigin nun asko. Zerati, gorpuntza hau egin. Hau guztan zu, beti gora gola behitzen zuetuta. Jokin, herritarra zarete, Atano izena, bueno, nik uste pelota munduan orokorrean, baina bereziki askoitin aipatzea, asko esatea dela. Hombre, Atano tarrak, ba, askoitin da mito bat bezala, ez? Beti danik, gena, ni neure juaristi naiz, Atano tarra naiz, ez naiz Atano hauen famili esaktu, baina hortxe dauen. Hortxe dauen, nire iruaren abizena juaristi da, eta arbol batetik engatoz. Ritxikietan, dana zen nire. Dana zen nire. Dana jarriba danak. Eta azkenin, Atano, guretzako beti izan di gure etxien dazea, da Luciano partikular, mito bat bezala, ez gaina urte asko erritik kanpoa egon zen, eta etortze zanin, jo, Luciano etorri mendek, eta zea, eta oinia eunero ikustet, eta oinia normala bezala ikustet, baina, orduan beti Atanillo izena guretzako... Jokin Errosti, esan genezake, askoitiko azken pelotari profesionala dela. Hor nun bait, eta badira urte batzuk erretiratu zela. Zer gertatzen da askoitin, eta zer gertatzen da Atxondon, azken baten, ez da pelotari. Bai, bai, lehenago zuen herrian denaz iran pelotari, askoitin ere bai. Bat ez da horreta. Baina, mortxoka bat, banaka ikusi jut, pelotan, enko zeuela, seguru pentsatzen nunak. Da, aila zen nien erare batea, hor galdukia. Da, galdu hori, lehenko ezaera horregin juhel dator. Deportizti izateko pixket, larre motxa berdala. Gaztiek ez dauk afizizioek. Gaztiek... Kontsegupea juti besteik, ez da, kontsegupea haure izan da leku bat, nik gazti nintzen nire, aneote zien pelotan, nire dadekuk, gazti hauek, zaharra hauek, frontoi hartu zine, askotan txokoka o kaleaka esaten genduna, otamar laun, eta aneote zan, jute zinen guztizien beti pelotan etxeko aukerie. Gaur, guztatzen mazatzu pelotan etxe zuri, bakarrekin berdezu. Garai baten esate zan, askoitin torero bat lehenago aterako dela, aspeitin pelotari bat baino. Orain, elkarri eskua emateko modu bat berdi. Loiola juteko modu bat, dano, eskua emateko. Dano, gertzi dano.